Erdi Aroa. Erromatarren gainberaren ostean, bisigodoekin eta frankoekin etengabeko gerra garaiak etorri ziren, eta ondoren, 8. mendearen hasieran, arabiarrek konkistatu zuten Nafarroa garaia eta Araba. Arabiarrek kultura eta teknologia maila aurreratua zuten, eta berrikuntza ugari ekarri zituzten Euskal Herrira. Hala nola, nekazaritza sistema berriak, ureztaketarako noriaren erabilera, bolboraren ezagutza, papera, gaur egun ezagutzen ditugun zenbakien idazkera, haizerrotak eta harizko musika tresnak. Erdi Aroan burdingintzak garrantzia handia hartu zuen. Burdinoletan mota askotako tresnak egiten ziren, armak eta nekazaritzarako lanabesak batez ere. Mendiko burdinolak edo haizeolak Kristo aurreko 6. menderako erabiltzen ziren. Burdinaroan hasi eta Erdi Aro osoan erabilio ben ziren. Haizeolak mendian zulo batean eraikitako labeak ziren. Baskoiek erabiltzen zituzten labe hauek, bere bereiztasunengatik, euskal labeak ere deitu izan dira. 13. mendean, Nafarroan, beste burdinola mota bat erabiltzen hasi ziren. Zeharrola. Lantegi hauek, erreka ertzetan jartzen hasi ziren, uraren indarra aprobetxatzeko. Pixkanaka, haizeola zaharrak, burdinola hidraulikoengatik ordezkatzen joan ziren. Burdingintza oso garrantzitsua izan zen garapen teknologikoan. 16. mendean, adibidez, Bizkaia eta Gipuzkoan 300 burdinola baino gehiago zeuden, eta Europako burdinaren 10% bertan egiten zen. Burdinolen ondoren, industrializazio garaiko labe garaiak etorri ziren, eta hauek industria berriaren motorra bilakatuko ziren. Euskaldunak aspalditik egon dira itsasoari begira, bai arrantzarako, baita komertziorako ere. Itsasoan barneratzeko, itsasontziak eraikitzen ikasi behar izan zuten, eta lan horretan oso trebeak ziren. Historia aurrean, larruz egindako edo enbor bakarrez egindako ontziak erabiltzen zituzten, itsaso zein ibaietan nabigatzeko. Erromatarren garaian, Oiarso portua, Irun aldean, eta Lapurdun portua, Baionan, oso garrantzitsuak izan ziren. Euskaldunek bazuten, beraz, untzigintzaren eta itsas navegazio aurreratuagoen berri. 7. mendeko agiri batek dionez, bale arrantzan bazebiltzan ordurako. 9. mendean, bikingoak heldu ziren Euskal kostara, eta beraiekin ontzigintzarako teknika aurreratuak ekarri zituzten. Adibidez, bikingoen itsasontzien kroska, kanpoko egitura, bereganatu zuten euskaldunek. 12. menderako ontzigintza teknika oso menperatzen zuten. Garai horretan joan bai ziren Lapurdik ontziak kristau gurutzadan, lurralde santuraino, Mediterraneoan barrena. 13. mendean, euskaldunek ohikoa zuten Normandia, Inglaterra eta Flandesekin merkataritza. Merkataritzarako eta arrantzarako ez ezik, piraterian jarduteko edo gerrarako ere erabiltzen zituzten ontziak. 13. mendean, bai Frantziako erregeak eta bai Gaztelakoak euskal itsasontziak alokatzen zituzten borroketarako. Euskal ontziek eta marinelek ospea handia zuten, eta eskaria handia izaten zen haiek alokatzeko. Balearen arrantzak navigazio tekniken eta untzigintzaren garapena ekarri zuen. Euskaldunak aspalditik ari ziren balea arrantzatzen Bizkaiko golkoan, eta 13. menderako jarduera hau oso garrantzitsua zen kostaldeko herrientzat. Horren lekuko dira garai hartako armarriak. Bertan, baleak agertzen baitira.
Gertuko arrantza honetan txalupa txikiak erabiltzen zituzten, baina Euskal kostan balea amaitu zenean, iparraldera joan behar izan zuten bale arrantzara, eta orduan ontzia handietan joaten ziren. Iparraldean Islandiako eta Kanadako uretara iritsi ziren. 16. mendearen hasieratik joaten ziren euskaldunak Ternuara arrantzara. Kanadan, Red Bayko baian aurkitutako San Juan baleontzia lekuko ezin hobea dugu. Pasaian eraiki zen 16. mendean eta ontzigintza teknika paregabea zuten. 1522an munduari bira eman zion Elkanok. Espedizioa 5 itsasontzirekin abiatu zen, eta iritsi zen bakarra Victoria ontzia izan zen, Zarauzko ontziolan eraikitakoa. Ontzigintzaren urterik oparoenak 16 eta 17. mendeak izan omen ziren. Euskal ontziak ospetsuak ziren Europan, Baionatik Zierbanaraino, kostalde osoko herribera eta hondartzak ontziolez josita zeuden, eta garaiko ontzia handienak, azkarrenak eta sofistikatuenak egiten ziren. Hona hemen, untzigintzaren garapena 9. mendetik 17. mendera. Ontzi bikingoak. Ontzi baskoiak. Koka. Karabela. Karraka. Itsasontzia edo naoa. Galeoia. Aro modernoa. Aro modernoan ontzigintzaren garapenaz gain beste zenbait aurrerakuntza ere egongo ziren. Garai honetan etorri zen inprenta Euskal Herrira. Lehen inprenta 1567an jarri zen Bilbon. Eskuz kopiatutako liburuak atzean geldituko ziren, eta kulturaren zabalkuntzan pauso garrantzitsua izango zen. Gerra ugari egon ziren garai aztoratu haietan, eta horrek suzko armen teknologiaren garapena ekarri zuen. Arma fabrika ugari egon zen. Aipatzekoak dira, 16. mendetik hasita Deba garaikoak, Soraluzekoa izan zen lehenetarikoa, eta 17. mendean Tolosaldekoak. Bezero nagusia Espainiako itsas armada izan zen.